Gogorra egin zitzaidan mundura oroitzapen zamatxuarekin itzultzea eta berriro lo gelditzea desio izan nion nire buruari. Ordea, horren partez, areago esnatu joan nintzen, zeren kezka nagusitu baitzitzaidan bihotzean. Ez nuen uste egindako promesa betetxeko gauza izango nintzeni. Eta hartara, jana galdituko zen nire hitza, eta ez edon nori emandakoa, baizik eta Azularri, Euskal Herriko dotora ingeruari. Eta inbestekoa izan zen gogo eta horrek eragindeko urduritasuna non, piku bat jaterakoan, kontrako estarreti joan zitzaidan. Pragiatzaile batek argumentu garbiku testua aukeratu behar ditu. Otu zitzaian orduan, hau zelitzateke metodoaren lehen araua. Apur bat harrituta bapatean izandako idea arekin, baina baita pozik ere. Mesanotxetik aiera bat hartu eta bertan merkatuta utzen nuen, eta gainera komentario bat erantzi nion. Beste modu batera esan da ekintza soil batzuetara labur daitezkeen, ipuin eta novelak aukeratu behar dira. Plagiatzaile bati ez aizkio komeni, horregati Robe Grillet ero Faunen bezalako ereduak, zeren horien lanetan gutxienekoa baita kontatzen den historioa. Aitzitik oso idazle aproposak zaizkio saki bat edo busati bat edo Hemingway bera. Oroar zenbat eta zaharragoa izan eredua, ordua eta hobeto plagiatzailearen txat. Mila kontu har daitezke, mila gau eta gau ba gehiago bildumatik. Bakar bat erez abangoardiaren antologiatik. Idatxitakoari begira gelditu nintzen. Ez zegoela hain gaizki iruditu zitzaidan, eta metodoa burutzea ez zela, apika hain zaila izango. Eta ospatxarren edo bigarren pikua eraman nuen ahora, eta kontu haundiz irentzi nuen.